Begira lagunok, begira! Otsailean aur minbizudenen nazioarteko eguna da. Bai, otsailak 15ean, hain zuzen. Aizue, eta zer da minbizia izatea? Ba begira, Porrotx, gure gorputza zelula txiki zozoturiko puzle bat da. Bai, zelula horiek lan handia egiten dute inurriak bezala, handiak egiteko. Aizu, ba begira zazue, ni puzlea dirudit, Batzutan, zelula batzuk ez dute ondo funtzionatzen, eta gorputzeko puzlea ezin da osatu. Horri, minbizia deitzen zaio. Bai, Marimototx, bai. Eta sendatu alizateko, batzuk kimiobotik hartu behar izaten dute. Bai, kimiobotikak zelula txarrei eraso egiten die, eta horrela gure gorputzeko puzlea osatzen laguntzen digu. Botika hartzerakoan, gorputza ahuldu, ilea erori eta indar gutxi izaten da. Baina zelula berriak osatzen doa zenean, puzlea ere osatuz doa. Abai, aizu eta aurra gaixo dauden bitartean ospitalean egoten dira. Bai, Porrotx, aldi batez bai, bertan egoten dira botik hartu bitartean, baina indar pixka bat hartzen dutenean, etxera itzultzen dira berriro. Aizue, ba begira zer jatzen duen hemen. Irrien Laguna Klubarek gizartegintza elkartean Aspannogi izeneko elkarte bat dago. Eta hor minbizudunekin egiten du lan, baita jen familiekin ere. Beti laguntzeko prest! Bai, gurasoei laguntzen manez. Aholkua ematen, Gurekin jolasean, eskulanak egiten. Begira, Marimototx, hemen zaudezu. Bai! Oea, itxasontzi pirata bilakatu duzu. Eta zu, piratatxo bihurri bat zara, begira. Zu ere bai. Argikein ugaria ikustean, pentsa pirata zarrau dagoela bertan, ametxetan.